Arratsaldeon, ongi etorri konposizio ikasleen emanaldi elkartruke honetara. Gaur egun berezia da, ze normalean etorri izan zaretenok gure emanalditerra ikusiko zenuten, hemengo ikasle bakarrik zeudela, eta aurten gure konposizio ikasleen lanari balio bat emateko, zeren lan benetan oso interesgarria eta sakona egiten dute, pentsatu genuen Frantziako Eskubideak Kontserbatorioarekin elkartruke bat egitea, eta gaur ikasleek hemen aurkeztuko dituzte beren lanak, eta hurrengo ostiralean beste saio bat izango da, baina kasu honetan Donostiako Kontserbatorioan. Programak oso ondo adierazten du, ordena, noren konposizioa diren eta nor joko duen, eta dena, beraz, nik ez daukat hemen ja beste funtziorik. Txalo bero bat denei, mesedez, lasai, disfrutatu eta eskaini dizuegana. Bai, venga. Corre llena
de furia por mi frente y galopa de oriente hasta occidente en busca de tu falsa coartada, porque yo sé de más que en esta hora hay alguien que los labios te devora y comparte las cepas de tu vino, las cepas de tu vino. Mas como de perderte tengo miedo, no ahondo en la maraña de tu enredo y comulgo con ruedas de molino, con ruedas de molino.
zagurarik txikina. Okoan hartu berariz pipat eta hurrena buztina, itxapetean eraman eta egin gozun alegina. Tristura dazkat nere bihotza eta eraman ezina, bere umeak babestutzeko. Hainbat ostata egina. Ura egiten aleginetan pasarik hil bat guztia, eta zuek orautsi nahidikan ez aldako zatristia. Konparazio batekin orain nahi nuke adieraztia, nahi zentukete zuek horretako. Se aska ura ostia.
Hor jartzen du, ikusiko ezue, azkeneko talde honetan jartzen du Dana Herriaño gitarra, baina, bera, ezin izan du gara etorri, eta orduan Jorge González beti irakastea jo guinekin. Argi dago Dana ez dela baina.
esker, eta, bueno, ni Donostiako irakasle naiz, eta, bueno, txoiten dizuegu, datorren astean, Donostiako Francisco Escudero konservatorioan justo Escudero aretoan, han izango da, datorren ostiralean, maiatzaren 31an, eta izango da, arratsaldeko 7etan. Eskerrik asko, eman nahi zikioten eskerrak, Errenteriko Liart eskolari, konbidapen honen gatikan, eta espero ez dagoen azkeneko ez izatea. Mila esker, eta horrengo astean.